Kaixo, bat A ataza honetan helburua teknologia digitalaren bilduma berrikustea da. Gauza da, hemen nik erabiltzen ditudan erraminta digitalen egokitasuna aztertzea da, gauza, bai? Eta teknologia digitalaren erabilera arduratsua egitea, bai? Horretarako, orientaciones sobre el uso de herramientas digitales en el ámbito educativo desde la perspectiva de la protección de datos dokumentu hau erabiliko dut, bai? Bertan azalduko da nik erabili ditudan erraminta horiek, hortarako Canvan sartu beharko nintzateke, eta hemen nik aurreago erabili ditudan erraminta digitalak, bai, hasiera baten erabili dituen erraminta digitalak hauek dira, bai? Hori irigitzen da, hemen azaltzen diran hauek, bai? Orduan, kasu honetan, bat ataza honetan, inberetena da berrikusi teknologia digital horiek egokiak diren bai da ez. Orduan, hemen azaltzen da, berdean azaltzen direnak irakasleak erabili ditzazke, horian azaltzen direnak irakasleak erabili dezake, baina baldintzea batzukin edo kontu zibilita, eta gorrian azaltzen direnak irakasleak ezin ditu erabili, bale? Irakasleak ezin ditu erabili, bale? Hori da aztertu behar dudana, bai? Orduan, guzti hauetatik behin analizatu eta gero azaldu zezkit gorririk ez zait azaldu. Eta, bueno, gorririk ez zaiten ez azaldu, ez dazkat zergatikan aldatu beharrikan. Eta gero, hori azaldu zezkit, Canva, Genially, ChatGPT, YouTube eta Kahoot aplikazioa, bai? 1, 2, 3, 4 eta 5 aplikazio erabili azaltzen dira hori orain ikusiko ditugunak, bai? Bai, Canva, bai, hori azaltzen da, bai, Kahoota hori azaltzen da, bai, Genially hori azaltzen da, YouTubea eta ChatGPT. Bueno, ChatGPT da adimen artifiziala, bai? GPT-3, bai? Segertatzen da honekin, egin behar da registratu. Eta registratu behar da deulako hori azaltzen da. Baina badago beste bat, Perplexity dena, erabili daiteketa registratu gabe. Registratu gabe erabiltzen badugu, berdea da, bai? Orduan, bueno, berdean ez, agian, hobea da, ez dutelako gure daturik, bale? Orduan, aldatu egingo dut, honen kasuan, erabili beharrean ChatGPT, erabilikoet Perplexity, bai? Hori alderdi batetikan. Horietako bat, berdera pasatzen delako. Eta, bueno, horien kasuan, esaten da, bueno, erregistratzeako garaian, bueno, kontu zibili behar dela, eta gauza batzuk ikusi behar dira, bai? Desberdina da, irakaslearentzako esan edo ikaslearentzako esan. Ikaslearen kasuan, hemen azaltzen da, ikaslearen registro ikaslea balin bada, pauta batzuk edo gauza batzuk ikusi behar dira. Aurreneko gauza esaten duna hemen da, datuaren babesari buruzko Europar legediaren bete behar duela, erraminta digital honek, bai? Zer gehiago esaten du? Esaten du modu argi, eta hemen bigarreko puntuetan modu argi eta ulergarrian jakinarazi behartzaiela ikasleari eta hauen guraso edo legezko tutoreei aplikazioa erabiliko dugula,
baita ere esaten du baimena eskatu behar dela 10 urte baino gehiago edo 14 urte baino gutxiagoko ikasle guraso edo legezko tutoreei, eta azkenik datuen babeserako ordezkariari kontsulta egin beharko zaiola erreminta digital horien erabilera zer esaten duen eta berak esaten duenari onartu egin behar dugula, bai eskoa edo ezezkoa. Hori ikasleari dagokionez, eta irakasleari dagokionez, kontutan hartu beharrekoak dira oharrak eta gomendioak, bai? Oharretan, advertentziaz, bai, ditugu gauza batzuk, eta gomendioak beste puntu batzuk kontutan hartu behar ditugu. Horrela, oharrei dagokionez, modu irekian erabiltzen dela erreminta digital hau, jakin behar dugu, bai? Erreminta hori sortutako edukia eskolak eta hezkuntzak eskainitako lainoetan txertatu beharko dela. Bestetik, gero datu babesari eta pribatutasunari buruz indarrean dagoen araudia zorrotz beteko duela ziurtatu behar dugu, eta adineko pertsonak garenoz, irakasleok, ardura guztia gure gain dagoela, bai? Eta gomendioei dagokionez, erremintak datuen babesa bermatzen duela egiaztatzeko eskaintzen duten segurtasun politika osoa, ulergarria eta erraz eskuratzeko modukoa izan behar du, beraien zerbitzariak non kokatuan daude zen ziurtatu behar dugu, eta Europar Batasunean egotea zerbitzari horiek hobestu behar dugu, hobe da. Gero, datuekin zer egingo duten jakin behar dugu, hau da, ia datu horiek hirugarrengo bati pasako dizkioten eta nola pasako dizkioten, jakin behar dugu, eta azkenik ikasleei buruzko datuak erabili behar badituzte, datu horiek pseudonimizatu egin beharko egon beharko dute, bai? Eta pseudonimizazio horrek ziurtatu behar du ikaslearen anonimizazioa mantentzen duela, bai? Puntu horiek egon behar dira ondo adierazita beraien babes pribatutasunean, bai? Orduan, analizatzeko, adibidez, analizatuko dugu Canvaren kasua, bai? Canvaren kasuan, jute balin bagea horreneko zutabe honetan izena azaltzen da, tresna digitala mota zein da, izena da, bai? Infografia egiteko dela Canva, bai? Bigarren guntan zertarako da, bai? Plataforma de diseño y comunicación virtual dela, deskribapen labur bat egoten da. Hirugarren honetan software librea da edo ez, kasu honetan ez da librea. Laugarrengo zutabe honetan erregistratu behar den ala ez, kasu honetan erregistratu egin behar da. Seigarrengo honetan pribatutasun politikaren esteka azaltzen da, bai? Pribatutasun esteka azaltzen da. Informazio gehigarri bada barkatu, bai? Ofrece varios herramientas que emplean la IA, texto, imagen, bai? Azaltzen da zerri buruz da, barkatu, gero urrungoan bai azaltzen da esteka hori, bai? Esteka, pribatutasun politikaren esteka. Zazpigarren honetan azaltzen da noiz irakurri edo aztertu den pribatutasun politika hori, eta hau garrantzitsua da, jakitea data hau, zergatikan etengabe eta maiz eguneratzen bai da politika hauek, arau hauek, aldatu egiten dira, eta orduan gero eta data eguneratua izan hobe da. Hurrengo zutabean kolorea azaltzen da, gorria, horia edo berdea. Orduan, kasu honetan horia denez, urrungo zutabean irakaslearek erabiltzen duenean kontutan hartu behar dituen
gauzak azaltzen dira, oharrak eta gomendioak azaltzen dira, lehen aipatutakoak. Urruko zutabean ikaslearen kasuan, izakoa, erregistroa egin behar badu lehen aipatu dituten horiek kontutan hartu behar dira, eta azkeneko zutabe honetan enbotagarritasunari hitz egiten du, bai? Erreminta digital hori txertatu daiteken edo ez beste plataforma baten barruan adierazten du, bai? Eta bertatik erabili daiteken edo ez. Horrela, beste toki batetik ez dutela zertan sartu beharri, bai? Zuzenean bertatik sartu daitekelako, bai? Adibidez, honek badu, kamaren kasuan badu, eta hoxe, bale? Orduan, kamaren kasuan, sartze baldin bagea, bai, hemen, estekaen sartzen baldin bagea, usten diten, bai? Terminos y usos, bale? Gazteleraz jarraituko dugu, hemen, argi eta garbi azaltzen da, erraz aurkitzen dugu, bai? Politika de privacidad, bai? Hemen, erraz aurkitzen dugu, osoa da, eta erraz azaltzen da, bai? Orduan, politika de privacidad hemen azaltzen da, lortutako informazioa zer egiten duten. Hemen, guk ematen diogun informazioekin zer egiten duten, argi eta garbi azaltzen da, bai? Adibidez, lehen aipatutako oazen bera geistea, puntuan azaltzen da datos de ubicación, datu horiek nun daudezen, nun ubikatzen diran azaltzen da. Gero bigarrengo puntu honetan, como usamos tu información, nola erabiltzen duten gure informazioa. Lehen aipatu dudan, hirugarrengo batzuei erabili ezkero, bai? Puntu honetan, nola informazioa nola konpartitzen duten, bai? Hirugarrengo bati, bai, hemen puntuan azaltzen da compartir con otros terceros, bai? Hirugarrengo bati nola konpartitzen duten. Bueno, eta, hemen argi eta garbi azaltzen da nola erabiltzen duten informazio hori. Bueno, pues, hauxe esan, kasu honetan, nire kasuan, bai, teknologia digital bilduma berrikustea eta aldatu berdena aldatzea den lana edo atasa. Bat A atasa. Venga.